observado, no sé, estaba ni vuelto a esto así diferenciado, baina partido honenean preparado ez diferentzia no, moldauko beha. Baina, zer, hemen importantia, baloien beti, lineak paseat eman izatxatzi, bai? Pixke da, lutsu bat, pixke da, era fijau. Jone da hoiak entzin inberdeko inbero hori. Pixke bajatzen da bat, beha sinun dauden, hau eta bat noa libre da pixke bajatzen da no, baja, bizak izan, lutsu bendi dugu, bestie. Libre da ezen duguela. Hostia, bazte garbi ikusten, zeia lutsu, etorri gertu, pasatik ditu eta, komunikatu berdu bai jo bai? Azatik da bai defentzan. Defentzan, horatzea bezala. Ezer, aktiban ez dut zuen itxera, zure egin gaur, okultzen dut. Gero, hau normi bai, Jone eta Oiana, horretan baduzte hemen, biak onduz atzeak zinen kontroletan da bai, egun hemen gexoko godeu, ikiratzo godenik, ¿Cómo va a ir el balón ahí? No tenía opción de jugar el balón.
balloie. Non la balloie, no! Come che balloni? Che tu stai con il puto riesci a la dagna. Va, venga, li veo. Venga, va. Un dio. Vale. Bien.
Gol. Pentacoso va a ganar con Guarda, io ho